Etengabe aldatzen ari den gure eskualdean, hainbat jatorritako pertsonak aurki ditzazkegu, eta eraberean herri bakarra osatzen dugu denok. Tolosaldera bizitzera etorri diren jatorri ezberdinetako pertsonen errealitatea gerturatu eta guztiok elkar ezagutzeko helburuarekin, aurten Hirura, Bilabona eta Tolosan hainbat ekitaldi antolatu ditugu. Tolosaldea garatzeneko migrazio eta aniztasuna sailetik datorren abenduaren 18an ospatzen den nazioarteko etorkinen eguna dela eta Tolosaldeko zenbait udal eta elkarten laguntzarekin antolatutako mundu bat Tolosaldean kulturen arteko topaketen egitaragua aurkeztu nahi dizuegu. Lehenengo ekintza izango da larunbat hontan, goizeko 10:00 hemen Trianguloan, izango da antzerki foro bat, ni ez naiz arrazista, baina yo no soy racista, pero izango da antzerki bat, pixka bat, erantzun nahi duna, askotan entzun degulako horrelako esaldiak, ez? Ni ez naiz arrazista, baina sarrera emanez jarrera arrazista bati. Orduan, nola eragiten digun arrazakeriak, ze puntutan jogean arrazistak edo ez, edo dauzkagun jarrera arrazistak, pixka bat mugimundu antzerki taldeak horri erantzuten. Ondoren arratsaldean egongo da Kubatik etorritako duo jaren eskutikan kontzertu bat hor Solanan parean Zerkausian. Zelenean, abenduak 15ean, egongo da Bilabonako Gurea Zineman dokumental baten emanaldia, Compañeras de Viaje, bidez-bide elkarteak Oskar Tejedorrekin egindako lana, eta balioko du pixka bat irailetik abendua bitartean eskualdeko jatorri desberdinetako emakumeak guretzako para nosotras taldean elkartzen egon dianai topaleku bezala, ez? Ondoren, abenduak 18an Tolosako topiken izango dugu aukera ikusteko ipuin antzeztu bat, Zoritxarreko babutxak Baraka taldearen eskutik. Abenduako 20ean komentatu dizeun guretzako emakume taldean sortu zen, pixka bat estereotipokin jarraitu zausten, askotan esaten den gauzetako bada, jatorri desberdinetako pertsonak ez dutela parte hartzen, ez? Eta, gure esperientzia emakume talde honetan izan da, beraien proposamena erantzunez, nahi zutela, kasu honetan Tolosako Gabonetako azoka berezian parte hartu, eta agertuz beraiek egiten dakizkiten gauzak, ez? Eta orduan gozoak adibidez, bai herrialde guztietan ere postre desberdinak egiten dira, eta ereiteekin 2010ean ere aukera izan zen, elkarte desberdinak eskaini duten aukera da, baina aurten guretzako taldeko emakumeak egongo dira Gabonetako azoka berezian beraien gozoekin.